Urteetan eta urteetan elkartasunak kilometrotan kontatu dugu. Eta ostean kilometroak metro bilakatzea lortu duen herri nekaezina bihurtu ginen. Azkena kalean egongo den egunerako zain. Prest. Bizitokia etxea izan arte bidaia luzea dagoelako aurretik. Laguntza ekonomikoa emanez. Lan duin bat bilatzen lagunduz. Etxe bizitza topatzearen buruhausteekin. Beti, merezi duten osasuna berreskuratzeko lanean. Harrera eginez haien bizitzak hobetzeko momentua da. Erakutsi dezagun beste behin ere, elkar zainduz zenbateraino den kapaz gure komunitatea, gure herria. Elkartasunak gertutik antolatzeko ordua da. Ehundu dezagun babesa. Orain, harrera.